baltsa montatzea, ez da, bere lana badauka, baltsaren montaketak beraz, mesedez zendu itzazu ere baltsa guztiak. Barruko erropa, galtzatu ez duten guztia, ona etorri bila, mesedez. Irratiko gune honen ondoan, hemen gure alboan, freskatzeko garagardo batzuk ere salgai jarriko dizkizu duguna. Bide batez, eskerrak eman nahi dizkigu hemendikan Donostiako hainbat eta hainbat... Aste nagusi bilakan eta bere, izango dute, aste nagusi honetan, baina miratokin ere gogoratzen dira eta babesten dute gure ekimena, beraz, gure...